gabe bat baino latzago, ta urteak egun baino gehiago, 574 hots samina zabaltzen, batzuen ustez ordaintzen, dagokien zigora, maite dutenentzat berriz askatasuna izan, baina hori nork ulertarazi, etxean zai bakarrik denari. 574 taupa da, gehiago gure bihotzian, batzuen ustez ordaintzen, dagokien zigora, maite dutenentzat berriz askatasuna izan, baina hori nork ulertarazi, etxean zai bakarrik denari. 574 taupa da, gehiago gure bihotzian,